Berehala heldu dira larrialdi zerbitzuak, zaurituek ez dute konorterik galdu eta urrotzetan dutxatu ahal izan dituzte lehen momentuan. Ondoren lekuan bertan hartatu eta ospitalera eraman dituzte. Larrien dagoena helikopteroan eta gainerakoak ambulantzian. Horren gordak izan dira eukiogu bilurra asko eta dana zehaitzik. Jakit jau horregon, gu algarrela izen horregon dizenak, ondino bilurra eta sustueko. Makina honekin izan dute istripua, lehen mailako ikasleek talde frantses batzuten bisitan praktikak egiten. Une batean lurruna kontrolik gabe irten da makinatik eta 4 ikasle horiek harrapatu ditu. Ikusten da ondiela bi frantses da eskolako beste bi, gure lagunek eta ez da bi ikusi presiño eukin dauela. Zabaldu eta ikusten da dana salto gotziela eskura, aurpegira. Beste klaseetan zeuden ikasleei segituan eman diete abisua, izua eta urduritasuna zabaldu dira. Erdi kaos, ez genekila ezer, ikustean ambulantziak, helikopteroak. Gaur noski klase guztiak bertan bera geratu dira eta ez dute bazkaririk eskainiko.